Azizakua, ete ligako estropadia be, Burdinola Seifer Labs ikurri hau, eta lehengo txanda honetan, lehengo kaletik ondarru daukagu, ondarruko antiguako ama, ondarrutarren entrenatzaile lanetan aurtenguan Iker Cortez dauke, eta gaurkuan patroi lanetan Naia Suarez. Ondarrutarrak, ete liga honetan, bosgarren postuan dagoz, 20 puntuaz. Bigarren kaletik Portugaleteko jarrilera ontzisa dago, Portugaletekuen entrenatzaile lanetan Urko Marin dago, eta patroi lanetan Uxue Xilero. Eta hirugarren kaletik Hernaniko ontzisa daukagu, Hernanin entrenatzaile Asier Okon dabil, eta gaurkuan patroi lanetan Naia Peñagarikano. Hernani 6. postuan dago zailkatuta, 14 puntugaz ete ligan, eta laugarren kaletik, kanporengo kaletik etxeko neskak daukagu, Zizuntzako neskak, hor Peter Zentoiak entrenatako neskak, eta gaurkuan patroi lanetan Malen Lekerika Beazkoa, hor Malen eta Maili Agoiti zibiltzen dira, txandaka, atzo Mailin ordua izan zen, eta gaurkuan etxeko estropadan Malen Lekerika Beazkoa dao patroi lanetan. Eta Lekitxarrak 7. postuan dagoz zailkatuta ete ligan 12 puntugaz. Badatoz, lehenengo txanda honetako ontzizak helmugaratz, eta etxeko neskak salien berotasunaz txanda buru emoten da hau, lehenengo ziaboga horretan be txanda buru ere argizean egon dira, eta emoten dagoen be, etxeko neskak estropada ere muga ondo ezagutzen da neskak hori baliotzen da zela, txanda hau nagusitzasun oso irabazteko. Beraz, ia ba, salien berotasuna iarten dabe, nor, estropada ere muen erdi txitatu zen, Zizuntzako neskak, gaurkuan Malen Lekerika Beazkoen agintxuetara, garaipen argizia lortuko dabe lehenengo txanda honetan, hor azkan olatuak baliatuta, helmugaratzen, txalo handi bat eurentzako, gaur txeko estropai beti izaten da berezia, eta txanda buru etortia, momentu honetan sufrimentun barruan gozatzen betorriko dira arraunlariak, eta helmugan, etxeko neskak lehenengo postuan, ja eurentzako, bigarren postuan Ondarruko antiguako amamen lehenengo kale honetatik, Hernani beurre dator baina, Ondarrutarrak bigarren postu hori lortuko dabe txanda honetan, hor Ondarrutarrak helmugaratzen ontzen, ja Ondarrutarrentzako be, lehenengo kale horretatik, eta Hernani 3. postu horretan,
ja Hernanintzako be, beraz ba, lehenengo txanda honetan, etxeko izutzako arraunlarientzako garaipen argisa, bigarren postuan Ondarruko Antiguak Ama, hirugarren postuan Hernani, eta helmugarako azkan paladak emoten Portugaleteko jarrikerako emakumiak arraunlaritzako azkan aleginetan helmugara bidian. Honek euren zaletuen animuen artean helmugaratzeko prest Portuko jarrilerako neskak. Azkan paladak emonda, 0 helmugaratzen, ja eurentzako be. Horezko txandia be hasizaku ete liga honetan, eta horezko txanda honetan lehenengo kaletik Kaikuko ontzila daukagu. Kaikuko ontzizan entrenatzaile lanetan Andoni Galban dauke, eta patroi lanetan Jone García de Andoin, eta Kaikutarrak ete liga honetan, hirugarren postuan daoze zailkapenian, 30 puntugaz. Bigarren kaletik Hondarribiko Ama Guadalupeko ontzila daukagu, eta Hondarribitxarrak ete liga honetako liderrak dira, 18 puntugaz. Euron entrenatzaile lanetan, azkan 10 urtietan lekitxarrak entrenatzaile izan dan Osertz Aldai dauke, aurtenguan beren herrira bueltata, eta patroi lanetan Miren Garmendia. Eta hirugarren kaletik Zarautzeko Enbata ontzila dago, hor bigarren postuan zailkatuta liderra dan Hondarribitxek puntu bakarrera, 37 puntura, beraz burruka gorrian Hondarribi eta Zarautze lidertza horretarako. Zarauztarren entrenatzaile lanetan Juanjo Etxarte dabil, eta patroi lanetan gaurkuan Naikari Osa. Eta laugarren kaletik Deustuko ontzila daukagu, Deustu Bilbao ontzila, eta Deustuarren entrenatzaile Begibiztan daukaguz dauneko horezko txandako ontzilak hemen helmugara bidian. Esan dugu hor lehenengo ziago horretan, Zarautzek Hondarribiri 3 segundoko aldia atarate utzala, baina hor Hondarribik emoten da bueltako Luzian hobeto konpontzen datorrela, eta hemen begibiztan behintzat emoten da Hondarribitxarrak aurretik datozela. Gogoratu ligako zailkapen horretan Hondarribi dala liderra, eta puntu bakarreko aldia daukela Hondarribik eta Zarautzek. Hondarribik 38 puntu eta Zarautzek 37, eta honbe ikusten da lidertza burrukatu horretan Hondarribi eta Zarautz eta Hondarribik oso antzeko mailia daukela, estropada
dotoria borrokatua eskaintzen daukagoz, baina emoten da hau, Hondarribitxarrak traineru bateko aldi bintzate badakarrela helmugara bide honetan. Hor, Miren Garmendien agintutara Hondarribiko ama Guadalupekua, hor azkan olatua aprobetxata ganera aldiak zabaltzen, helmugan Hondarribi, hor, Hondarribitxarrentzako lehenengo postuan Orezko txandan, bigarren postuan Zarautz, Zarauztarrentzako eta Kaikuko neskak jatorkuz, honek 0 kale honetatik helmugaratzen Kaikuko neskak. Kaikuko neskentzako hirugarren postuan Orezko txanda honetan. Eta txanda hau zarratzen Deustuko ontzisa, Deustu Bilbako ontzisa laugarren postuan. Hona barrukalderatza arrimata helmugaratzen. Deustu Garrakontxe helmugan. Deustu